Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, esperimento bat ikusiko dugu. Bideoan ikusten duzuenez, emakume bat dau, pendulo batekin eta erregela batekin. Erregela bolen artean jartzen dau eta bultzatu egiten dau. Ikusten duzuenez, bolak zuzenki mugitu beharrean suge bat izango balitz mugitzen diela. Baina hau zergatik gertatzen da. Goazen arbelera. Bideoan ikusi duguna efektu hau da. Ikusten dugunez, hasieran ondo fijatzen bazarete, bolak, estas danak horizontal berean, baizik eta danak angelu txiki bat dute. Hau da, efektu hori gertatzen danagatik. Efektu hau olatu pendularra gertatzen da, eta bi fenomeno fisikongatik gertatzen da. Lehendabizi, energia kontserbazioangatik, eta bigarrena, frekuentzia naturalengatik. Bolak luziago edo motxau dienean, danak ez daukie frekuentzia natural bera. Beraz, hau perfectamente dau kalkulauta, eta bolauek horregatik ematen dau, suge bat izango baliez bezala mugitzen diela. Beraien frekuentzia naturalengatik. Kasu oso ezagun bat dau, Narrows Tacomaren zubia, interneten topau dezakezue, Narrows Tacoma, eta zubi bat ikusten da nola haizeakin suge bat izango balitz bezala mugitzen dela. Azkenean zubi hau oso arriskutsua zan eta jauzi egin zan. Baina efektua oso kuriosoa da. Eta esandakoa, beti frekuentzia naturalengatik kalkulatzen da. Eta angelu hau be oso garrantzitsua da. Ze bola bat eskuman dagoenean bestea eskerrenuntza dabil faten. Beraz, hau izan da dana. Mila esker ikustegatik eta gogoratu. Sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.